Pandemia baten gaudela? Bale, bai, egia da. Restrikzio guzti hauek zer, egoak ebaki dizkigute. Arduraz jokatu behar da. Baina izu, ardura non hasi eta non bukatzen den hori oso gauza pertsonala da. Zuk esan behar diazunik zer egin dezakedan eta zer, ez? Ez. Donostiarra bazara, Zubietarekin kolindanteak diren herri guztiek balio dizute. Usurbil, Aia eta ez ahaztu Artikutza. Artikutza ere Donosti da. Teknikoki, Goizueta, Arantza, Lesaka, horiek denak kolindanteak dira. Ilegala, salbuespen egoera batean gaude, eta hori horrela izan da, salbuespenak onartu beharko ditugu ez? Izenak berak esaten du. Aktibidade ekonomikoa zer da, Nik aktibidade afektiboak ere baditut. Zaintza onartzen da. Jode, baina bakarrik haurrak zaintzea da zaintza. Eta maitasuna ematea, Kuadrian badaukat bat autonomoa dena. Mesedez eta favorez eskatu diot, eta ez diala justifikante bat egin nahi. Baina gero, beltzen kobratzeko ez dauk arazorik, Pazientzia, urtebete daramaguta ardien bizitza egiten. Edo ardia baino okerrago, denbora da daukagun gauza garrantzitsuna. Hain ze gelditu behar naiz, hemen etxean ETV-ko telesaioek ikusten, nire gaztaroa esimiltzen da bitartean. Ezinez joan Larrabetzura? Gabi erkamide batek garrapatze banau? Edo tximista batek jo? Zuek nahi dezuten hain, nik zuku ateako diot bizitzari.